Beno, gaurkoan esan dizuegun bezalaxe 11 kontu ditugu zuekin egiteko eta guzti horiek aipatzen joango gara poliki, egia esan, asko ditugulako eta guzei egin nahi degulako tokia, herrira begira jarriko gara, Ataungo herriak azken egun hauetan zer utzi digun zuei kontatu alizateko, baina nazioartera ere begirada egingo dugu, nazioartean aste honetan zehar topatu ditugun bitxikeriak edota, bueno bai, ez dakit gustatzen zaigu guri Atauni erratian ere, bestelako albiste batzuk ere azpimarratzea, ez da nazioartean, bueno, alako bitxikeria etiketa hori ere lor dezaketen albiste horiek. Eta zehazki gaurkoa nazioartetik abiatuko dugu errepaso hau, izan ere joan zen igandean, otsailaren 2an, ea ondo esaten du, benetan, batzuetan jartzen dizkidate izen batzuk, Punxsutawney Phil Marmota bere gordelekutik atera egin baitzen joan zen igandean, izan ere, bueno, Ameriketako estatu batuetako Pensilvania estatuan ospatzen den marmotaren egunean bertan, marmota, noski, bere gordelekutik, aipatu dizuegun bezalaxe, atera egin zen. Aurten, marmotak bere itzala ikusi du, eta horrek zer esan nahi du, negua aurten 6 aste gehiago luzatuko dela tradizioaren arabera. Ekitaldi hau berezi esango dugu dela, ekitaldi berezia dela, 1887 urtetik ospatzen delako, eta denboraldiarekin kultur fenomeno bilakatzen ere joan da noski. Simbolo bihurtu den marmotaren portaeran oinarritzen dau, bere gordelekutik ateratzen denean, eguraldiaren iragarle bihurtzen delako, eta herri sinesmenaren arabera, Phil Marmotak berak bere itzala ikusten baldin badu, negua luzatu egiten da. Bestela, udaberria goiz iritsiko dela iragartzen du. Bueno, hain zuzen ere esango dugu, Punxsutawney herrian bertan, milaka pertsona bildu direla urten ere, otsailaren 2arekin batera, eta bertan egin den ekitalditik, bueno, esango dugu, zur eta lur atera direla asko. Mundu osoko komunikabidek ere esango dugu, gertakarien berri ere mandutela, Phil Marmota kluba bateko kideek zaintzen dute urte osoan, eta beraiek arduratzen dira noski, ekitaldia zuzentzeaz. Naiz eta esango dugu, meteorologok ere, eguraldi iragarpenak, zientzia eta teknologia modernoen bidez ere egiten dituzela, baina noski, marmotaren eguna ohitura gisa esango dugu bizirik mantendu dela, kultura popularrean leku berezia hartu duelako, eta urten ere, noski, negua gogorra izaten ari da Ameriketako estatu batuetako hainbat lekutan, eta Philen iragarpenak zenbait lekutan hotzaldi eta elur gehiago ere ekarriko ote duen galdarazi du. Bitartean esango dugu, beste batzuek, ordea, humorez hartu dutela marmotaren aurresan hauxe bera, urtero bezalaxe, eta neguaren amaiera ez du beti asmatzen, baina, oraingo honetan, horixe, 6 aste luzatuko dela. Dena den esango dugu, marmotaren eguna, festarako eta tradizioak mantentzeko aitzakia ederra izaten jarraitzen duela ere Pensilvaniako herri txiki honetan. Bueno, horixe, aste honetan bertan edo joan zen igandean hain zuzen ere nazioarteak utzi zigun albiste bitxi horietako bat, baina ez da bakarra, orain Euskal Herrira etorriko gara, izan ere, hamarkada batez Euskal musika eszena erreferente izan ondoren, Esne Beltza taldeak bere azken kontzertu eskaini zuelako otsailaren batean, Bilboko Miribilla
Villa kiroldegian bertan. Milaka lagun bertaratu ziren taldeari agur esatera eta giro unkigarria bizi izan zuten gau osoan zehar bertaratu zirenek. 2008 urtean sortu zen Esne Beltza taldea eta ordutik euskal musika modernoaren erritmo bizi eta anitzak uztartu ditu reggae, hip hop, ska edota baita folk doinuak nastuz ere. Taldearen abestiak aldarrikapen sozialez eta mezu baikorrez beteak izan dira beti eta euren zuzeneko indartsuek ere milaka jarraitzaile bildu dituzte urtez urte nola ez. Aitor Gorosabel Sutagartaldekoa, Fermin Muguruza eta beste hainbat euskal artista ezagunekin egindako kolaborazioek ere haien ibilbide esango dugu aberastu egin dutela nola ez. Miribillako agur kontzertua taldearen historian mugarri izan zen beste behin ere eta zaleek esango dugu emozioz bizi izan zutela azken emanaldi hau. Holtza gainean taldekideek eskerrak eman zizkieten urte guzti hauetan babesa erakutsi zieten guztiei eta ohiko indar eta energiaz haien kantarik ezagunenak ere jo zituzten. Esne Zopa eta gora bezalako abestiek esango dugu armaiaka dardarka jarri zituztela eta kontzertu amaieran noski emozioak lehertu egin zirela azken agur horretan bertan. Taldea desegitea erabaki arren esango dugu Esne Beltzak euskal musikaren historian utzitako arrastoa ez dela errazaztuko. Haien doinu berritzaiek eta mezuek belaunaldi oso baten parte izan dira eta zalantza izpirik gabe etorkizunean ere esango dugu haien musikak bizirik jarraituko duela. Miribilan bizitako azken gau ura taldearen ibilbide oparoari emandako omenaldi handi eta unkigarri bat izan zen. Eta bestelako kontuetara egingo dugu salto, badakizue, gustatzen zaigula guri, hemen Euskal Herrian ara eta ona ibiltzea, nazioartean ara eta ona ibiltzea, baina gaietan ere, nahasten ditugula batzuetan, eta, denetarek kondatzea gustatzen zaigu. Datozen minutuetan osasunari erreparatuko diogu luze eta zabal, izan ere, aste honetan bertan jakin dugu Eusko Jaurlaritzako osasun sailak prostatako minbiziaren baeketaren ezarpena baloratzeko proiektu pilotu bat jarriko duela martxan ekainean bertan. Ikerketa honen bitartez gaixotasunaren detekzio goiztiarrak zenbaterainoko eraginkortasuna izan dezaken neurtuko dute eta baita herritarrengan duen eragina ere. Osasun sailak azaldu duen informazioaren arabera, Euskal Osasun Sistemarentzat funtsezkoa da diagnosia azkarra sustatzea, minbizi moten artean ohikoenetakoa den hau garaiz atzeman izateko. Proiektu pilotuaren helburua noski, detekzio programa antolatu baten bideragarritasuna ebaluatzean oinarritzen da, eta horretarako 10 bat eremu osasun zentroen laguntzekin analisi kliniko ez inbaditzaileak egingo dituzte, baeketaren protokoloa hobeto zehaztu alizateko eta baita emaitzak erregistratzeko ere. Lortutako datuak abia puntu izango dira balizko programa orokorra bateranzko lehendabiziko urratsak izan daitezen. Eta osasun sailak adierazi duenez, plan onkologiko berria 2030erako diseinatzen ari dira eta urten bertan lehendabiziko seihilekoan onartzea da helburu nagusia. Plan horrek esango dugu gainera minbiziaren arloan dituen erronka nagusiak jaso eta lehentasunak ere ezarriko dituela. Adibidez, prebentzioaren bultzada, diagnostiko azkarra, tratamendu berritzaileak, pazienten jarraipen pertsonalizatua eta baita gaixoen bizi kalitatea hobetzea ere besteak beste.
Plan onkologikoaren hildoari dagokionean, iturrien arabera, osasun agintariek arreta berezia jarriko diote minbizi ohikoen aurkako baeketari. Satxasa koloneko minbiziarena ez ezik ordea. Beste zenbait tumore motaren hautemate goiztiarra ere, ala nola bularreko minbiziari ere jarriko diote arreta. Eta orain, prostatako minbiziaren kasuan ere, baeketari lotutako urrats erabakigarria eman nahi dute noski, jarduera protokoloa optimizatzeko asmoz. Minbiziari aurrea hartzeko erronkari heldu nahi diotela adierazi dute modu koordinatuan, eta horretarako proba pilotu honek garrantzi berezia duela azpimarratu dute. Hau da, gaixotasuna goiz detektatzeak ondorio onak ekar ditzakela diote, baina bai bizitxaropenean baita tratamenduaren eraginkortasunean ere. Halaxe, azpimarratu dute osasun sailetik. Adituek diotenari begira berriz, medikuntza arloko profesionalen artean prostatako minbiziaren baeketak itxaropen handiak pizten dituen arren, zenbaitek esango dugu hartarazi dutela diagnostiko goiztiarrek egoera batzuetan gehiegizko tratamendu arrisku ere ekar dezaketela. Eta hori dela eta proiektu pilotu honen lorpen nagusietako bat izango da, hain zuzen ere, zein adinetan eta baita zein maiztasunez egin behar diren probak argitzea. Hau da, onurak eta arriskuak oregatzeko gomendioak ematea zehazki. Era berean esango dugu ordea, ospitale nagusitako uro-onkologoak prestazaldu direla ere proiektuari ekarpen zientifiko egin alizateko. Eskuratutako datuen bitartez, hobeto ulertu izango dute prostatako minbizia prebenitzeko baeketa masiboen eragina eta planifikazio onkologiko koherenteagoa erdietsi al izango dutela ere adierazi dute. Aurrera begira, dagokionean berriz datozen hilabeteetan proiektu pilotuaren funtzionamendua garatu egingo da, eta esparru horretan herritar batzuei gonbite ere egingo zaie baldintza kliniko jakin batzuk dituztenean probetan parte har dezaten. Ondoren berriz lortutako informazioaren azterketa sakonaren bitartez, osasun sailak erabaki egingo du ea baeketarako programa orokorra martxan jartzeko moduko haute den edota zein neurri gehigarri hartu behar diren. Halaber, esango dugu 2030erako plan onkologiko berria lehentasunezkoa dela Eusko Jaurlaritzarentzat minbiziaren erronkari aurre egitea osasun politiken ardatz nagusietako bat dela aitortuta. Plan berriarekin minbizi diagnosia duten pertsonek arreta integralagoa eta inbasio gutxiagoko tratamenduak izatea espero da, baina baita baliabide teknologiko aurreratuei sarbide handiagoa ematea ere. Edo nola ere, aipatuko dugu jakinarazi dutela ekainetik aurrera pauso nabarmena emango dela prostatako minbiziaren arloan. Proiektu pilotu honetan parte hartuko duten profesionalek eta pazienteek balio handiko esperientzia eskainiko dutelako eta hemendik urte gutxira baeketaren ezarpen egonkorrari atea irekiko zaiola. Horrela beraz, 2030erako plan onkologiko berria indarrean sartu aurretik, osasun sailak espero du Euskal Osasun Sistemak urrats sendoa egitea gaixotasunaren diagnostikoan eta baita ere prebentzioan. Eta bestelako kontuei dagokienean, joan zen igandetik aurrera esango dugu indarrean dagoela adimen artifizialaren Europako araudiaren lehendabiziko multzoa. Araudi horrek debekatutako praktiken zerrenda jasotzen duela azpimarratu dute eta berau ez betetzeak
35 milioi eurorainoko edo enpresen urteroko fakturazioaren 7%rainoko isunak ere ekar ditzake. Neurri zorrotz hauek bereziki enpresei eragingo die, batez ere beren langileen kontrola egiteko, bada ia tresnak baliatu nahi dituztenei. Langileen kontrola ordea esango dugu debekatu egin dutela. Debeku nagusien artean horren langileen jarraipen hori eta kontrol sistematikoa egiteko asmoz garatutako ia aplikazioak daudela esango dugu. Praktika horiek oraingoz legez kanpo geratu dira Europako Batasunaren mugen barruan, enplegatuen pribatutasuna eta giza duintasuna urratzen dutelakoan. Hortaz, enpresek arreta berezia jarri beharko dute beren barne prozesuetan eta halako tresnak bazter utzi edota erabat eraldatu egin beharko dituztelako. Europako hain zuzen ere agintariek argi utzi dute neurri honek ez duela ekiditen iaren erabilera orokorra, baina bai helburu kontrolatzaileak dituzten automatizazio sistemak. Izan ere, erakundek jakinarazi dutenez, langileen lan eskubideak babestea ezinbestekoa da, naiz eta AI tresnak produktibitatea handitzeko oso tresna baliagarriak izan daitezke. Bazigor araubidearen arabera 35 milioi euro edo fakturazioaren 7%ko isunak izango dira. Ez betetzeagatiko zigorrak ez dira edonolakoak ikusten duzuenez, egoera larrietan enpresaren fakturazioaren 7%raino edo 35 milioi eurorainoko isunak ere aurre ikusi direlako. Arau hauste larrienen artean gainera langileen kontrol iraunkorra egitea, kaleratze edo ordainsari erabakiak iaren erabateko irizpiden esku uztea edota datu pribatuen erabilera desegokia sartzen dira. Esperientzia berritzaileak ere esango dugu kontuan hartu direla, ia sistemak besteak beste, langileen emozio edota jokabideak monitorizatzeko erremintak proposatzen hasi ziren zenbait enpresa, baina hala ere, araudiak argi eta garbi utzi du ez zuela onartuko halako teknologien ezarpenik pertsonei eragin dezaketen kalte psikologikoa, estresa eta diskriminazio arriskuak direla medio. Batzuek diote neurri hauek gehiegizkoak izan daitezkela Europako kooperatibitatea murrizteko, AI garapenean aurrera doazen beste lurralde batzuen aldean. Beste ordea positibotzat jotzen dute, uste baitute, hobeto babestuko dituela langileen eskubideak eta oro har pertsonen pribatutasuna ere. Europako batzordeko kideek azaldu dutenaren arabera, egungo testuinguruan ia oso azkar garatzen ari da. Hori dela eta ezinbestekoa da oinarri etiko, legal eta sozial sendoak ezartzea, gero eta ekonomiari eta berrikuntzari ere bultzada eman alizateko, baina pertsonen eskubiden kaltean izan gabe noski. Eta araudia indarrean sartzeak lan handia ekarreko dienoski enpresei, sektore askok ia sistemen berrikuspen zehatza egin beharko baitute, orain arteko erabakiak lege berriarekin bat datozen edo ez aztertzeko. Hala beraz, IT aholkularitza enpresen eskariak gora egin duela aurreikusten da, eta gora egiten jarraituko duela noski, eurengandik laguntza behar izango baitute enpresa ugarik. Bestalde, sindikatuek adierazi dute neurri honek haien eskubidekiko kezka aspalditik egon dela mai gainean eta pozik agertu dira babes juridiko indartsuago bat lortu delako.
orain langileen pribatutasunari dagokionez gauzak argiago daudela adierazi dute. Enplegatzaileek ezin izango dutelako airen izenean dena kontrolatu. Lehen debekuen multzoa, otsailaren 2 joan zen igandean aktibatu bazen ere, adituek esan dutenez, datorren urtean arau gehiago ere etor daitezke, bereziki adimen artifiziala, segurtasun, osasun edo administrazio publikoan aplikatzeari dagokionez. Azken finean, batasunaren helburua oso esango dugu, oso argia dela. Airen aukerak sustatu, baina aldi berean gizabanakoen eskubideak segurtasuna eta duintasuna bermatuz. Oraingoz beraz, isun handiak ez dira praktikan ezarri, baina litekeena da lehen salaketen inguruko ebazpen judizialak urte honetan bertan ezagutzea. Edo nola ere, argi geratzen da enpresentzat ezinbestekoa dela inteligentzia artifiziala aplikatzeko moduak berrezartzea, orain arte baino ikuspegi arduratsuago erabiliz, izan ere, arrisku teknologikoa ez da dagoeneko berrikuntzaren alde iluna soilik, baizik eta Europako legeriaren fokuan dagoen errealitate da. Gaurkoan eta segidan ingurumenari begira jarriko gara, izan ere munduko laku sakonena den Baikal lakuak ez du izoztea bermatu aurtengo honetan. Siberiako zientzialariek ohartarazi dutenaren arabera, negu epelak temperatura baxuen eragina murriztu egin du eta horrek eragin nabarmena izan dezake eskualdeko ekosisteman, bai uraren kalitateari eta baita faunari dagokionez ere. Baikal laku esango dugu, ur edangarri garbienetako bat izateaz gain, fauna eta flora endemiko askoren bizileku ere badela. Hainbat espezieren ugalketa eta elikadura zikloak izoztearen baldintzetara egokituak daude, eta beraz, klimaren aldaketa honek ondorio larriak izan ditzake. Neguan lakua izozten den momentu horretan, ekosistema oso bat sortzen da izotze gerozaren azpian, baina epeltasunak baldintza horiek errotik alda ditzakela adierazi dute adituek. Zientzialarien esanetan, azken urteotan atzeman da uraren temperatura pixkanaka igotzen ari dela, batez ere urtaro epelagoetan. Datu horiek baieztatu egingo dute, edo egieztatu egingo lukete barkatu eskualdeko muturreko klima aldaketak Baikal lakuaren izozte normala eragotzi dezakela. Lehen eremuetan ura jada ez da ohiko datetan izozten eta neguko mesfidantza gero eta handiagoa da. Gainera esango dugu Baikal lakuaren izozte patroi anormalek ondorio ekonomikoak ere ekar ditzakela turismoa murrizteaz gain. Han zuzen ere, arrantzalen jarduera ere zaildu egingo bailuke. Tokiko agintariek berriz deia egin duten nazioarteko komunitate zientifikoaren laguntza jasotzeko, neurri egokiak aztertu eta ingurunea babesteko, baina hala ere egoera ez da guztiz itzalean geratuko. Izan ere, hainbat erakunde ingurumen proiektu berriak martxan jartzen hasi dira lakuaren kontserbazioa lehenetsiz. Baikal lakuaren etorkizuna kolokan dago eta aurtengo negu epela adierazle argia izan daiteke Siberiaren berotze prozesuaren larritasuna. Beno, eta hain zuzten ere lurretik
espaziora edo erdibideko zerbaitetara egingo dugu salto. Izan ere, Europako Espazio Agentziak eta NASAk 2024 YR4 izeneko asteroidearen jarraipena egiten hasi dira aste honetan bertan, haren orbita eta lurrarekiko hurbilketa baloratzeko. Objektu honek esango dugu 40 eta 90 metro arteko diametroa duela eta adituen arabera 101,5 aukera dagoela 2032ko abenduan gure planeta jotzeko. Litekena da aurretik ere 2028an lurraren ingurutik igarotzea, naiz eta orduan ez den espero talkarik gertatzea. Beno, baina xietu ditzagun gertaera honen inguruko informazio, xietasun eta bestelakoak ez dugulako inolako kezkarik sorrarazi nahi. Izan ere, hain zuzen ere, lehenik eta behin, goazten asteroidearen inguruko neurri eta arriskuen inguruko balorazio hori aztertzera. Adituen esanetan asteroide honen tamaina nahiko aldakorra da. Hain zuzen ere, halako masak kalte nabarmenak eragin ditzakete noski talka gertatzerako unean. Hala eta guztiz ere, arriskua handia ez baldin bada ere, astronomoek erne jarraitu nahi dute orbita aldaketak gerta baitaitezke, beste gorputz edota indar gravitatorioen eraginez. Jarraipen hau, gainera, eguneroko datu eguneratzeekin aberastu egiten da nazioarteko teleskopio sareen laguntzaz. ESA eta NASAren adituek azaldu dute 1,5ko talkarako aukera ez dela batere ohikoa, baina erabat baztertzeko ere goiz dela oraindik. Horregatik etengabeko analisi eta kalkulu berriak egingo dituzte datorren urteetan lurraren defentsa planetarioaren protokoloaren barruan. Helburua da noski 2024 YR4aren orbita zehaztasunez ezagutzea eta beharrezko baliz noski talkarik gerta ez dadin neurriak aztertzea. Baina aipatu dizuegu, epe laburragoan, asteroideak 2028 urtean ere lurraren ingurunetik burutuko duela bere ibilbidea. Une horretan hobeto ezagutu ahal izango dute asteroidearen tamaina, zein konposizio zehatza, teleskopio eta sentsore ugariren bidezko behaketaren zuzenak eginez. Horrek esango dugu, adituek diotenez, balio handiko informazio emango duela 2032ko abenduko arrisku potentziala zenbaterainokoa den egiaztatzeko. Asteroidearen jarraipenerako nazioarteko lankidetzak gero eta garrantzia handiagoa hartzen ari dira, espazioan diharduten agentzia ugarik elkarrekin jarduten dutelako. Izan ere, objektu batek lurra jotzeko arriskua duenean, detekzio goiztiarra da lehendabiziko pausua. Hurrena berriz, erabaki beharko litzateke zein motatako misio egin daiteken, balizko talka eragotzi nahian. Hainen artean, orbitaren aldaketa eragiteko misioak edota objektua lehergailuen bidez disgresatzeko saiakerak daude. Oraingoz, 2024 YR4 ez da mehatxu kezkagarrienetako bat, baina arrisku 100 txiki hori nahikoa da zientzialariek arreta handiz aztertzeko. Arazoa, aurrerago handitu ez da dinoski. Hurrengo hilabeteetan aldagai gehiago argituko dira, besteak beste, asteroidearen masa zehatza, osagai mineralak eta baita ibilbide astronomikoaren bestelako xehetasunak ere.
Badatu berrien arabera 2024 Y-R-Lauaren jarraipena hobetuko da noski teleskopio sare berriak martxan jartzen diren heinean, bai Europan, baina baita Ameriketako estatu batuetan ere. Prozesu horretan, ESAk eta NASAk informazioa partekatuko dute beste espazio agentzia batzuekin ere, tartean Japoniako JAXA edota Errusiako Roskosmos hain zuzen. Helburua da azken batean defentsa planetario eraginkor bat garatzea eta talken eventualitatea ahalik eta modu egokienean kudeatzea. 2022ko barkatu abenduan oraindik urrun dagoen arren, esango dugu, adituen arabera, ezin dela baztertu 2024 Y-R-Lauaren orbita aldaketa txikiek ere inbaktu handia izan dezaketenik, eta ondorioz, badatozen urteetan, asteroidearen jarraipen zorrotza egingo da, arriskuaren eunekoa handitu edota txikitu daiteken ebaluatzeko, eta behar izan ezkero, neurri babesle egokiak abiarazteko ere. Eta joan zen ostegunean, hain zuzen ere, urteroko emakumen mutilazio genitalaren aurkako zero tolerantziaren nazioarteko eguna mundu osoan, baina batez ere Afrikan, ekialde hurbilean eta Asian. 2030 milioi emakume eta neskatori baino gehiagori egin baitiete tratamendu kaltegarri hau. Horrez gain esango dugu beste 27 milioi emakumeren egoera ere arriskuan dagoela nazioarteko erakundek ohartarazi dutenez. EMG praktika bortitza dela esango dugu, emakumen osasun fisikoa eta eskubideak larriki urratzen dituena, tradizio izendatua, kultura batzuetan belaunaldi transmititzen delako, baina gaur egun gero eta herrialde gehiago gaitzetxe egiten dute. Hortaz, zainbat helburu ditu gaur egungo egun berezi honek, joan zen ostegunean ospatu zen egun berezi horrek, kontzientzia areagotzea, emakumena zen gizonen artean gaiaz hitz egiteko espazioa sortzea eta gobernuz kanpoko erakundeetan presio egiten jarraitzea. Eta adituen esanetan mutilazio genitalak ondorio kaltegarriak ere eragiten ditu emakumen osasunean. Horien artean aurki daitezke infekzio kronikoak esaterako, min fisiko iraunkorra ere bai, ernalkuntza eta erditze arazoak, eta kasu larrienetan baita heriotza ere. Era berean, trauma psikologikoa ere eragiten du honek noski, bai emakumengan, baina baita horrelako testuinguruetan bizi diren komunitateetan ere. Zero tolerantziaren eguna ez da egun bakar bateko aldarrikapena soilik, urte osoan zehar hainbat erakundek dihardute lanean ohitura hau desagerrarazteko. Tokiko elkartek adibidez sentsibilizazio saioak antolatzen dituzte, gazteekin naiz pertsona helduekin hitz eginez, EMG-ren ondorio traumatikoak azpimarratuta. Nazioarte mailan berriz eskari argia dago. Gobernuek gogortu ditzaten legeak praktika hori zigortzeko salatzaileei babes handiago emanez. Emakumeen eskubideak babesteko lan egiten duen gobernuz kanpoko erakundeek ere diote ezinbestekoa dela hezkuntzan inbertsio handiago egitea mutilazioaren arrazoien jatorria ulertzeko eta alternatibak bilatzeko. Ez da aski emakumeen mutilazio genitala debekatzea legeen bidez. Komunitateetan aldaketa sakona behar da tokiko liderren eta familietako kideen ahotsa entzunez, alaixen diote adituek. Oraindik beraz asko dago egiteko, baina garbi dago nazioarteko elkarlana gero eta indartsuagoa dela. Hain zuzen ere, aurtengo zero tolerantziaren eguneko mezu nagusia,
elkarrekin aldatzea izan da. Helburu gisa, helburu komun bat lantzea, estatu, gobernuz kanpoko erakunde, komunitate eta familia mailan inorratzean utzi gabe. Aste honetako data beraz aukera egokia izan da EMG-ren desagerraraztearen aldeko neurri gehiago eskatzeko. Hala beraz, zainbat lantegi, solasaldi eta elkartasun ekimen egin dira, mundu osoan zehar, emakumeen eskubideak bermatu eta mitoak errotik baztertzeko ahaleginean. Indar kolektibo horri esker praktikaren aurkako borroka gero eta ozenagoa da, eta pixkanaka helburua gero eta gertuago sentitu nahi da. Emakumeen gorputzak aske, osasuntsu eta errespetuarekin tratatzeko. Eta azken bi albiste ere baditugu bitxikerien tartean aipatzeko, izan ere Marten gertatutako lurrikara ugariren jatorria zalantzan jarri du aste honetan NASAko aditu talde batek. Orain arte esango dugu, lurrikara horien arrazoia fenomeno teknikoei egotzi izan zaien arren, InSight misioaren datuak berrikusi ondoren ondorioztatu dutela, meteoritoen inpaktu ugari ere izan daitezkela sismoen iturri nagusia. InSight zunda 2018tik egon dela esango dugun Marten, lurraren antzeko planeten barne egitura aztertzeko helburuarekin. Bereziki sentsibilitate handiko sismometro batek hainbat dardara mota erregistratu ditu azken urteetan, tartean amplitude ertain edo baxuko lurrikarak. Hasiera batean adituek uste zuten Marten ere gertatzen zela barne geruzaren mugimendua. Atik azken azterketek erakutsi dute ordea, tremore hibrido deituriko aztarna seinalen multzo bat meteorito inpaktuei egokitzea litekeela, planoko bada tektonikarekin lotu beharrean. Martera iristen diren meteoritoak planetaren atmosferaren arintasun handiagoa dela medio ohikoak dira noski, baina orain arte oso zaila zen noiz iristen ziren eta nola eragiten zuten planetako gainazalean jakitea. InSight misioan bertan bildutako datuen bidez, NASAko zientzialariek uste dute inpaktu horiek sortutako uinek sismografoan utzitako arrastoa tokian tokiko tektonika prozesuen arrastuekin nahastu egin daitekela. Izan ere, lurrikara uinen ezaugarri orokorrak antzekoak izan daitezke meteorito inpaktu batek edo lurrazal haustura baten ondorio direnean. Adituek gainera esango dugun beste datu iturri batzuekiko kombinazioa baliatu dutela ere. Besteak beste, Marten orbitatzen ari diren sateliten bidez atzemandako irudi berriek krater berri batzuk hauteman dituzte. InSightek lurrikara batzuk erregistratu zituen uneetan gertatutakoak. Sinkronia horrek indarra eman dio noski hipotesi berriari. Hau da, lurraren ordu eta kokalekuen artean korrelazio zuzena egon liteke meteoritoen inpaktuarekin. Horri esker, InSightek egindako neurketak birkalibratu ahal izango dituzte barne egituraren interpretazio gehiago finuz. Adibidez, inpaktuak sortutako uin sismikoen abiadura eta norabide aldaketak hobeto ezagutu ahala, planetaren lurrazalaren lodiera edo konposizioari buruzko datu berri ugari jaso dituzte.
aurten NASAko kidek lan sakona egingo dute beraz detektatutako sismoen sailkapena egokitu alizateko helburua bereiztea benetako barne tektonikaren ondorio diren lurrikarak, meteorito inpaktuek eragindakoak edo beste jatorri batzuei dagozkienak diren. Informazio horrek Marteren historia geologikoa birpentsatzen lagunduko du noski, baina baita planetaren barne egituraren inguruko hipotesi zarrak moldatzen ere. Halaber, balio handiko erreferentzia izan liteke lurreko zientzialarientzat, sismoen jatorri anitzak hobeto ulertzeak lagun dezakelarik etorkizuneko misioetan. Baina bai, Martera zein beste planeta batzuetara bidaiatzen denean. Hau ere, testu inguru sismikoan modu eraginkorragoan lan egiteko. Insight den misioa etapa berri batean sartu da noski, orain, eta lortutako datuak berriro prozesatzean arreta jarri beharko dute. Marteren izaera dinamikoagoa izan liteke noski, halaxen uste zuten adituek, baina errepikatuak direla eta bada NASAko bozeramala batek dio oraingoz hipotesi berri honek zabaldu dituela ateak eta Marteren bada sismikotasuna ulertzeko bide berriei eta baita Marskoek delakoen atzean egon daitezken arrazoiak argitzeko lehentasunezko ikerketa lerroa bihurtu dela. Eta azken aipagaieri dagokionean TikTokek esango dugu Ameriketako estatu batuetan izandako gora berek tartean bada hain zuzen ere zerbitzu aldi baterako eten izanak erabiltzaile askoren ohiturak ere aldatu egin dituela. Ameriketako estatu batuetako agintariek ezarritako presio politiko eta segurtasun neurriek uste baino ondorio handiagoak izan dituzte. Eta orain, herritar askok Xiangousu aplikaziora egin dute jauzi. Txinan oso ezaguna den sare sozial hau Red Note izenarekin zabaldu da Ameriketako estatu batuetan eta azken asteetan hazkunde nabarmena izan du. Jatorrizko bertsioan esango dugu, Xiangousuk negozio eredu hibrido bat eskaintzen duela. Alde batetik sare soziala, bestetik online dendak, baita beauty bloggerrak ere, bidaiari amorratuak direnentzako ere egokitua dago, eta gastronomia zaleak elkartzen direla ere esango dugu gainera, produktuak gomendatu eta esperientziak partekatzen dituztelako. Ameriketako estatu batuetan Red Note izen komertziala hartu du bertako merkatuan ezagutzera emateko. Aplikazioaren diseinua, funtzionalitateak eta aukera komertzialak antzekoak dira noski, baina tokiko gustuetara egokitu dituzte hizkuntza eta marketing estrategiak moldatuz. TikTokek estatu batuetan izan dituen arazoek jatorri ugari izan dituzte. Pribatutasun politikekiko mesfidantza, datu trukea babesten ez zutela dioten ahots kritikoak eta azken batean Txinako jatorria duen enpresa bat izateak ekar ditzaken noski segurtasun kezkak. Horrez gain esango dugu, zenbaitunetan zerbitzua blokeatu eta oztopatu egin dela, eta horrek noski TikTok enbidoan jarri du. Erabiltzaileen artean, sortzaile batzuek beharrezko ikusi dute alternatiba bila astea, batez ere, diru sarrerak sare sozialen bidez lortzen dituztenek. Ameriketako estatu batuetako publikoa ohartzen hasi da ordea Red Note aplikazioak funtzio interesgarriak eskaintzen dituela. Alde batetik komunitate tematiko ugari eskaintzen ditu, modaz, sukaldaritzaz, bidaietaz edota teknologia zaritzeko gune irekia da noski, oso sare bisuala den aldetik.
Denda virtual integratu ere badu aipatu bezalaxe, saltoki gune batek aukera ematen du produktuak zuzenean aplikazioan bertan erosteko. Txinan arrakasta handia izan duen eredua kopiatzeko asmoz. Influencer berriak ere badira, TikTokeko izar asko ez dira plataforma aldatu, baina erabiltzaile berrien artean influencer kopuru handia sortzen hasi da RedNoten aukera komertzialak tarteko. Eta oraindik ez dago argi esango dugu ordea RedNote bilakatuko ote den TikToken ordezko nagusi Ameriketako estatu batuetan. Hala, bakarrik kompetentzia pixkanaka hartzen ari den beste plataforma bat izango den. Atik esango dugu, argi dagoela ordea, sentsibilitate handia dagoela Txinako enpresaren pribatutasun eta segurtasun politiken inguruan, baina ekosistema digitalean ere bai. TikTok bestalde esango dugu saiakera ugari egiten ari dela estatu batuetako merkatuan jarraitzeko, bada datuen babeserako neurriak gogortuz eta Washingtonen oniritzia lortzen aleginduz. Bitartean esango dugu, sare sozialen munduak ez duela geldialdirik, plataforma berriak sortu, lehendik zeudenak eraldatu eta milioika erabiltzaile digital euren jarraitzaileekin mantendutako harremanak nora bideratu aztertzen ari dira. Datozen hilabetetan RedNoten etenik gabeko hazkundean gertatzen baldin bada, baliteke TikToken erabilera txikiagotzea Ameriketako estatu batuetan edota bi sareak elkarrekin bizitzea. Eskaintzen dituzten edukien esan nahian alde nabarmena dagoelako. Hala ere, guztiz ere, badirudi saren lehia azken urteetan baino biziagoa izango dela.